puntu bat inmoralak izan dira, ez? Positiboa dela. Zer, eman baldin baditu izan da Ezkerra Abertzalea eta erakundea. Kontratu zaretelako ezin duzula ezer lortu indarkeriaren bidez. Izan da Ezkerra Abertzalea eta erakundea izan dira hemen eman dituztenak. Baina dispertsioa eta urruntzea ez da gauza bera ez da. Eta hori esan nahi dut, ze askotan leporatzen digute hori, eta nik uste alderri sozialista horrekin bebai bat etorriko dela edo konpartituko dagoela. Protagonismo goze haze ezina eta horrekin alderatzen dugu diskrezioaren kontua. Presoetaz zer egiteko prez dago Eusko Alderdi Jeltzalea. Osea, ez dut onartzen PP-ren eskutik guazenik